behin zitea antolatuta edo diseinua eginda, hasiko gara elementuak txertatzen. Horretarako, bai joan zitera zuzen edo hemendik bertatik editatuko dugu. Editatzean, badakigu, eskuinean agertzen zaikula menu bat. Horriak eta gaiak ja ikusi ditugu eta ikusiko dugu orain zer txertatu dugun eta nola txertatu. Hemendik hartuko ditugu gauza guztiak, orduan oso simplea eta oso erreza, zerrenda horretatik hartu zuzen, eta hasiko gara ikusten dauden diseinuak. Normalean edo batzuetan jarri ditugu gauzak manualki, hori da mugituz, lekuti mugituz, tabainak aldatuz eta bar, baina berak ematen digu aukera diseinu batzuk egiteko. Adibidez, horizontalean lerro bakoitzean jarri aldugu irudi bat eta testu bat. Edo bi irudi eta bi testu. Bi irudi txiki eta beste bat handi eskuinean. Hor dituzue, elementu batzuk. Adibidez, hartuko dugu hau, hiru irudi bakoitza bere testuarekin, eta hor, zuzen agertzen zaigu atal bat baldintza horrekin. Testua jartzeko bakarrik klik egin behar dugu eta idatzi, ikusiko ditugu aukerak, ditugun aukerak testuarekin. Testu bat hartuta daukagunean, hemen hartu aldugu bere mota. Testu normala, hori da txikia, izena handiena, goiburua pizka bat txikiagoa, azpi goiburua eta bar. Baditugu, era batzuk testuak aldatzeko. Tamaina bat edo beste tamaina bat emateko. Beharraren arabera. Izenburu bat baldin bada eta testu normal bat. Aukeratzen badugu, jarri aldugu negrita, etxanda eta horrelakoa. Baita ere, non zentratu, betikoa. Edo zenbakiak edo topoa jarri du. Txertatu aldiogu link bat, testu hartuta beti. Sakatzen badugu klike hori, estekan egin klik, eta hor bertan itxatzi aldugu esteka. Adibidez, beste web horri batetara esteka bat egin da. Kopiatu eta itxatzi. Edo egin aldugu beste horri batetara. Gure sitearen horri batetara. Egin aldugu linka baitare. Lehenengo maila, lehenengo zikloa, haur hezkuntza. Utziko dugu, eta berriro hartzen badugu testua, hemen garbitu formatua, eman badiogu formatu bat kendu aldiogu, ezabatu aldiogu, edo kolorearen kodearen letra edo marratu. Hori normalean ez dugu erabiliko. Marratu hori, tatxatu edo. Hori testuekin eta irudiekin sakatzen badugu hor bertan, beti agertuko zaigu, kargatu, hautatu irudia, drivetik hartu, YouTubetik hartu bideo bat, egutegi bat txertatu edo mapa bat txertatu. Aukera hauek gero egira ditugu baita ere hemendik, baina hemendik egiten baditugu, oso horrezak izango dira. Kargatu, zabalduko zaigu Windows Explorerea, irudi bat bilatzeko eta hortik bertatik kargatzeko. Askotan egiten dugun moduan, beste aplikazio batzuetan. Berriro sakatzen badugu eta hautatu irudia, joango da gure drive karpetetara edo, URL-aren arabera, hemen itxazten badugu URL, irudi baten URL-a, hemen bertatik Googleen irudi bilaketa bilatu aldugu, argazkiak gure karpetan dauden, Google Suiten argazkien karpetan dauden irudiak, edo Google Drivetik, berdin, iruditatea, partekatutakoak eta bar. Drivetik, antzeko izango da. Arterako dira karpetak eta bar, gero ikusiko dugu hortiko beto. YouTubetik bakarrik izango da, YouTubeko elbidea hori txatxi, egutegia sakatzen badugu, agertuko dira, guk ditugun, egutegi guztiak. Nik badaukate den pilo bat zuenak edo ikastaroarenak, baina hemen agertuko zaizkigu ditugun egutegi guztiak kontu horretan, eta orduan txertatu bat dugu bat. Itziko dugu, eta mapa bat, berdin, mapa bat sakatzen badugu txertatzeko, bakarrik mugitu behar gara mapean kontrol tekla sakatuz, eta nahi dugunean
puntu konkretu batean gelditzen bagara, mapa hori txertatuko du zuzen leku horretan. Gero, mapan ere mugitu alda, ikusiko dugu hobeto. Metodo hau oso ondo egon alda, pizka bat ordenatzeko gauzak, segun zertarako erabiltzen duzun horria edo, hemen beti izango dituzu 3 zutabe, eta 3 zutabe horretan beti ondo kokaturik, bai testuak, bai irudiak. Orduan, diseinua erabili alda, eman albadiozu aspektu beti zehatz bat horriari, eta ordenatuta, erabiliko ditugu diseinuak. Gero ikusiko dugu nola txertatu gauza guzti hori baitare, baina eskuz.